Pobrezia eta gabezi materialaren jartzen den ohizko begirada gainditu nahi dugu. Pobrezia eta gizarte alboraketa sarritan eskutik joan arren gauza desberdinak direlako. Eta gizarte alboraketa gertakizun desberdinen eskutik sortzen da. 3 ideia azpimarratu nahi dugu. Bat, gizarte duala eraikitzeko arriskuan gagozala, alde batetik duintasunez eta gizarteratuta bizi diran pertsonak, eta beste alde batetik bizitza duina izateko eta gizartean parte hartzeko aukeratik kanpo gelditzen ari direnak, eta talde bien artean desberdintasun handiak. Bigarren ideia, gizarte ahultasunean eta alboraketa egoeran bizitzeak pobreziaz gain gauza gehiagorekin daukala zerikusia. Bakardadea, erlazio sareetan arazoak, enplegu arloan arazoak, etxe bizitza mantentzeko ezintasunak, gaixotasuna, eskubiderik eza. Beraz, erantzunak anitzak eta sakonak izan behar dira. Eta 3. ideia, arazo hauei aurre egiteko 3 ildo jorratu behar dugu zala. Kaltetutako pertsonekin lan egin behar da laguntzak eta aukerak eraikitzen, hiritar guztiekin lan egin behar da balorea, jarrera, jokabideak eta ekiminak sustatzen, eta gizarte kohesioa sortzen daben politika publikoa garatu behar dira, egoera hauek eragiten dabesan sustraietera joateko.